Hau da Olivia. Oso trebea da. Gauza asko egiten daki. Guztiak nekatzen ditu bere jolasarekin. Berak ere leher egin arte. Oliviak Jan izeneko anai txikiago bat dauka. Gurasoekin, anaiarekin eta perri txakurrarekin bizi da Olivia. Goizean esnatzen denean, berarekin eramaten du katua. Hortza garbitu eta orraztu ondoren, katua ekartzen du berriro. Olivia oso pinpirina da. Asko gustatzen zaizkio jaintziak. Eguraldi onarekin hondartzara joaten da. Oliviak joko guztiak maite ditu. Amak hondarrezko gazteluak egiten irakatsi dio. Azkar ikasi du gazteluak eta dorreak egiten. Eguzkia ere hartzen du zenbaitetan. Eguzkiak gehiegi berotzen duenean, etxera joaten dira. Bazkaldu ondoren, siesta egiten du. Amak behartzen du. Eguraldi txarra egiten duenean, Olivia pozik joaten da museora. Guztien artean, bada kuadro bat Oliviak maite du dena. Luzaro begiratzen dio. Zer pentsatzen ote du Oliviak? Beste kuadro, zenbait ez du batere gogoko. Nirenek ere egin dezaket hori. Esan ohi du halakoen aurrean. Etxera heldu bezain azkar, etxeko paretan saiatu da marrazten. Eta horra ondorioak. Garbi egin, eta ederki afaldu ondoren, ohera joateko garaia da. Baina Oliviak ez du logurarik. Ez du logurarik ama. 5 liburu hauek irakurriko ditut. Ez, Olivia, aski da batekin. Utziko idazu 4 irakurtzen? Nahikoak dituzu 2. 3. Ondo da 3, baina ez gehiago. Amak eta biek irakurtzen dute. Olivia lo gelditu arte.